Edo Zularren 20 urte daramatzagu kultura eta komunitatea uztartzen. Tradizioa, berrikuntza eta gizartearekiko konpromisoak batzen gaitu. Kultura 4.0 proiektuaren barruan, tradiziotik abiatuta bi proposamen berritzaile jarri ditugu martxan. Agotetarrak, dantza ikuskizun berria, eta dotore jantzi ekimenaren barruan jantzitegi eskuragarria. Azken proposamen honetan, gure jantzien patroiak digitalizatu, webgunean jarri eta dohainik deskargatzeko aukera izango duzu. Modelo desberdinen artean zure gustokoena aukeratu eta modu errazean zure baserritar jantzia sortu ahal izango duzu. Dotore jantzi ekimenaren esparruan egindako proposamena da. Urte batzuk daramatzan ekimena dela nabarmendu nahi dugu. Ekimen honen helburua euskal jantziak modu dotore eta harro batean eramatea da, inoiz harrokerearekin nahastu gabe. Euskal jantziak bereizgarri eta apaintzeko modu gisa aldarrikatzen ditugu, edozein modutara eraman beharrean duintasun eta estilo pertsonalarekin eramateko. Agotetarrak euskal dantza tradizionaleko ikuskizun berria da, baina ez da soilik dantza ikuskizun bat. Baztango agote baztertuen istorio batetik abiatuta, gaur egungo errealitateari begiratzen dio. Dantzan ari diren mutil gazteek batzuetan pairatzen duten bazterketa eta aurreiritziak salatzen ditu. Agotetarrak ikuskizunak musika egokitua eta zuzenekoa izango du, hori baita taldearen ezaugarri eta apostu nagusietako bat.